Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo eta ongietorriak gaurko saiora. Gaur, Belen Albarezekin hitz egingo dugu ezin zailagoa zirku jaialdiari buruz. Eta ondoren, Iker Vicente aizkolariarekin ere izanen gara. Orain, has gaitezen. Ikus ditzagun gaurko komunikabidetako azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak, Sánchezek alarma egoera dekretatzeko erabakia komunitateen esku uzten duela dio. Argazkian aldiz, sadarrek forma nola hartzen duen erakusten du. Horretaz gain, hezkuntza protokoloak ikasleen burbuila taldeak sortzea eta irakasleen mugimendua minimizatzea aurreikusten duela jasotzen du Notiziasek gaurko azalean. Baita, EAK aulki bat galdu duela Nafarroan sorturen alde. Bestalde, Tuteran, konfinamenduaren ondoren, positiboak 150 igo direla jakinarazten du. Eta azkenik, futbolean, Jagoba alta jasota gaur Mirandan izanen dela nabarmentzen du. Diario de Navarrara pasako gara. Titularra Nafarroako ikasturte berriari eskaintzen dio, eta ikasgelak jantoki gisa erabiltzen ahalko direla eta jolasaldian ez dela baloirik izanen azpimarratzen du. Argazkiaren bidez aldiz, Nafarroa eta Europako funtsetan ezartzen du arreta. Bestalde, Pedro Sánchezek autonomiek beren eskualdeetan alarma eskatzea proposatu duela azpimarratzen du egunkari honek. Gainera, Volkswagenek Landabenen urte bukaera arte 450 langile kontratatuko dituela jakinarazten du. Horretaz gain, Nupeko 8.000 ikasleak beti maskararekin ibili beharko direla ere azpimarratzen du komunikabide honek. Eta amaitzeko, futbolean, Leo Messik joan nahi duela jasotzen du, eta Mikel Meriñori egindako elkarrizketa iragartzen du. Gararekin jarrai dezagun. Titularrak euskal presoak dauden kartzeletan bisa-bisak suspenditu dituztela dio. Horretaz gain, Sánchezek alarma egoerak nahierara asmatzen dituen bitartean, lakoak lasaitasuna saldu duela nabarmentzen du egunkari honek. Gainera, Urkulluk kurtsoa berter seinalatzen hasi duela ere jasotzen du Garak azaloa. Gaia aldatuz, Trumpek konklabe errepublikarra bereganatzen duela aipatzen du. Eta azkenik, A. Valverde konpositoreari eskaintzen dio tarte bat. Gaur, Xavier Letteri egingo dioten omenaldian parte hartuko baitu. Berriaren txanda da orain. Titularrak dioenez, Espainiak erkidegoen esku utzi du alarma egoera, eta Urkulluk baztertu. Argazkian Jaurlaritzan urtea jardunean hasi dutela erakusten du. Gaia aldatuz, Estatu Batuetan protestak bizitu direla jakinarazten du berriak. Poliziak afroamerikar bati tiroka egin ostean. Horretaz gain, René Karrikeri Euskal Elkargoko lehendakariordea eta giza baliabideen arduradunari ere tarte bat eskaintzen dio gaurko azalean egunkari honek. Eta bukatzeko, Portugaleten gaztetxean sutea izan eta susmoak airean dabiltzala aipatzen du. Euskal Herria irratiarekin amaituko dugu. Albiste nagusia Nafarroako unibertsitateetan eskolak aurrez aurre emango dituztela da. Gainera, Miren Aranoak Nafarroako parlamentuan duen eserlekua utzi duela ere jakinarazten du komunikabide honek. Eta azkenik, Santa Karan Zuaizti eta B mendiko hektarea erdia erreduen sua itzali dutela ere jasotzen du. Udalerrietako albisteen txanda da orain. Galarko udalak udal sozietate publiko berri bat sortu du kirol instalazioak kudeatzeko. Bere izena Galarkide SL da eta enpresa berri honentzako irudi baten bila dabiltza. Horretarako lehiaketa bat jarri dute abian. Lanak posta elektronikoaren bidez aurkeztuko dira, ala bestela gutunazal itxi batean ere aurkez daiteke, eta udaletxean bertan entregatu. Lanen formatua eta baldintzak oinarrietan azaltzen dira, udalaren webgunean eskuragarri. Lanak bidaltzeko epea gaurtik irailaren 21 bitartekoa izango da, eta irabazlearentzako saria kiroldegiko urteko abonu individuala izango da.
Gai aldatuz, ostiral honetan abuztuaren 28an In-Concert antzerki emanaldia eskainiko du Trokolo taldeak arratsaldeko 8etan Getzeneko plazan, eta euria eginez gero frontoira aldatuko da. Horretaz gain, igandean abuztuaren 30ean Subitzan zinema egonen da gaueko 10etan frontoian, eta Mujercitas pelikula ikusteko aukera eskainiko zaie herritarrei. Eta hurrengo astean, ostiralean irailaren 4ean udako jardueren azkena izanen da. Olatzeko frontoian Padre no hay más que uno pelikula proiektatuko da 10etan, eta honekin bukatutzat joko da udako programazioa. Iruñean aurrera doa kantu eta hitza euskarazko musikla zikloa Ezpeletaren jauregiko patioan, eta biharko kontzertuan Thierry Bizkerai Muda bigarren diskoa aurkeztuko du. Bere izenaz editatzen duen lehenengoa. Emanaldia 8etan hasiko da eta sarrera librea da, iritsitako hurrenkeraren arabera. Barrutiko ateak San Francisco kaleko sarbidetik emanaldia hasi baino 45 minutu lehenago irekiko dira. Izenburuak adierazten duen bezala, diskoak mudaz dihardu, zentzurik zabalenean. Norberaren eboluzio eta erreboluzioak, sufritu edo erabakitako aldaketak. Manez eta Kobreak lehen lanean bere sustraiei omenaldia egin zien. Manez izen artistikoa hartu zuen, Aitatxiaren ezizena. Hala, bizitzaren zati baten orrialdea pasatu ahal izan zuen, atzean utziz familiaren baserriko premutasuna. Muda diskoan, Manezek Thierry Bizkerairi bide eman eta bere bizitza erakusten du, bere buruari buruz hausnartzen emandako urteen lana, garapen pertsonala, zeinetan arian larrua zaharrak alde batera utzi baititu. Horretarako, bizitako edo amestutako istorioak kontatzen ditu. Lagun dituen hainbat poeta eta bertsolariren laguntzarekin. Uxue Alberdi, Leire Bilbao, Jon Benito, Itxaro Borda, Xabier Euskitze, Jon Maia eta abar. Diskoaren abestietako pertsonaia gehienak haien bizitzak aldatzen ari dira edo aldatzen saiatzen. Istorioek erresilientzia gaitasuna deskribatzen dute. Eta norberaren errealizazioaren bilaketa, bizitzaren agintea hartzea, uko egitea, evoluzionatzea, naturaren bilakaerari men egitea. Bizkarirekin batera, Jeremy Garat, Joel Mera eta Maiur Karajabilek osatutako ari hirukotea izanen da agertokian. Ahotsa eta koruez gain beste zenbait instrumentu ere jotzen dituzte. Hala nola kontrabaxua, mandolina, bandurria eta gitarra. Hori guztia Thierry Bizkerairen ahotsa eta abestietan kantatzen dituen istorioak goraipatzeko. Dena hausnarketa giro goxoan, batzuetan malenkoniatasunean, baina batez ere itxaropenez beterik. Eta bukatzeko, Iruñeko udalak mikrosare adimentsu bat instalatuko du autobus geltokian. Honako hauez osatua. Auto elektrikoak kargatzeko gune bat, eraikinaren estalkian paratutako eguzki panelen energia zornitua. Bigarren bizitzako bateriekin egindako metatze sistema bat eta elementu horiek guztiak kontrolatzeko sistema bat. 100 kilobatioko instalazioa izanen da, hiriko handiena. Ekimen honekin, Iruñeko udalak jarraipena eman nahi dio, hirian mugikortasun jasangarria eta bereiztagarrien ekoizpen banatua sustatzeko helburuari. Kasu honetan, ibilgailu elektrikoa erabili nahi da mugikortasun berria bultzatzeko. Bereziki, garraio publikoan, izan ere fotolinera lurpean instalatuko da. Taxi geralekuaren ondoan, automota horiek kargatze aldera. Karga azkarreko zutoinari esker, ordu erdian ibilgailu elektriko baten bateriaren zati handi bat karga dezakete, hala taxiek nola bestelako ibilgailu pribatuek. Pasa gaitezen orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur, hodeiak ugarituko dira. Ahulduta iritsiko den fronte batek ukituko gaitu, eta goizean kantauri isurialdean tarteka lainotuta egongo da. Ez da baztertzen euri langar pixka bat egitea. Eguerdian, hodeiak gutxitu egingo dira, eta arratsaldean urdingune zabalak izango ditugu. Hegoaldean, hodei gutxiago ikusiko da, eta orokorrean goizean goizetik nagusituko da eguzkia. Temperatura apur bat jaitsi egingo da, batez ere barnealdean, eta ipar ekialdeko haizea ibiliko da. Bihar, ostegunean, giro eguzkitsua izango dugu, nahiz eta arratsalde erditik aurrera hodeiak ugaritu. Goizean ia oskarbi egongo da, eta haizeak hasieran hego ukitua izango du. Arratsaldean aldaketa batzuk hasiko gara nabarmentzen.
Haizea ipar mendebaldera egingo du eta arratsalde erditik aurrera hodeiak hasiko dira iristen mendebaldetik. Izan ere, fronte bat hurbilduko zaigu. Temperaturan ez da gorabehera handirik izango. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Ikusitzagun gaurko eguneko efemerideak. 1910ko abuztuaren 26ean, Kalkutako Teresa, monja katolikoa eta karitatearen misiolariaken sortzailea jaio zen. Gainera, 4 urte beranduago, 1914ean, Julio Cortázar idazlea jaio zen Bruselan. Horretaz gain, 1980ko abuztuaren 26ean, duela 40 urte, Macaulay Culkin aktore estatubatuarra jaio zen. Eta bukatzeko, 3 urte beranduago, 1983an, Euskal Herrian inoiz izandako uholderik handienetarikoa gertatu zen. Dozenaka lagun hil eta kalte ikaragarriak eragin zituena. Kaixo, Belen, zer moduz? Kaixo, zer moduz, hemen, Pia Rodrigo nago. Eta nolatan harrapatzen zaituguan? Bai, antzerki feria bat dago, eta atzo aurkeztu genuen La Banda Teatro Zirkoren ikuskizuna hemen, Pia Rodrigoko Castilla Leoneko ferian, eta, bueno, gaur dago pixka bat harremanak egiten, eta berehala zirko jaialdira. Zirko jaialdia gaur hasten da, ez, Tuteran? Bai, Tuteran. 3 emanaldi. Arratsaldeko 6etan. Barkatu? Bai, 3 antzeslan desberdin, ez, egongo dira. Bueno, antzeslan ala, ez dakit nola esan ikuskizun, ze azkenean zirkoa da. Bai, zirkoa da, bai. Ba, hori, más difícil todavía, ezin zailagoa jaialdia, beti izan da, bost herrian egiten da, eta gure, bueno, daramagu hau izango da 19. Edizioa. Orduan, beti egin dugu programazio berdina, ez? Oso kaipatu duzu, aurten adibidez, 3 ikuskizun daukagu. Baina aurten berezitasun bat daukagu, eta da, altzasun, lehenengo ikuskizuna daukaguna da enportatz. Baina altzasun ikuskizun hau egontzen aretoan, Iortian. Orduan, horretan altzasun konkretuki, ostiralean, enportatz egon ordez, egongo da beste ikuskizun bat Titain izenekoa. Baina beste tokietan, programazioa berdina izango da. Eta hasiko da, zeitardietan, enportatz ikuskizun da, La Trokola taldearena. Gero, Antonio Vargasek egingo du bere unipersonal bat eta deitzen da Cañas, eta gero, La Banda Teatro Zirko antzestuko du bere azken ikuskizuna, orain dela gutxi estrenatu zutena, eliteko jaialdian, Kimera izenekoa. Eta horrekin bukatuko dugu. Normalean, herri guztietan bi. Eta, baina altzasun izango dugu beste programa bat. Titain izango da lehendabiziko ikuskizuna, gero Cañas eta gero Kimera. Orduan oso antzeskoak izango dira toki guztietan, eta hori da, más difícil todavía ezin zailagoa jaialdiaren nortasuna bat, ez? Osa, eramatea programazio berdinean eta errepikatzea herri ezberdinetan. Tuteran, gero errepikatzen da gauza bera Uerten, gauza bera Bianan, Altzasun eta San Adrianen. Eta
ideia zein da, 3 ikuskizunak ikustea, ala bakoitza dago nolabait bideratuta publiko desberdin bati? Bueno, beti ideia izan da arratsaldea pasatu eta 3 ikuskizunak ikustea, Bueno, eta orain ere bai, baina aurten ezberdina izango da. Eta hainbat tokietan atera dute, adibidez, eran gaur arratsaldean, ja pasaren astean atera zuten erreserba egiteko gonbidatuna izateko. Sarrerak doainik dira, ez dago sarrera, baina kontrol pixka bat izateko eta, datuen etortzen den jendearen datuak izateko oso gauza importantea gaur egun, egin omen zen gonbidapen prozesu bat, eta orduan, Tuteran adibidez denaia beteta dago. Eta nik ez dakit jende berdinak hartu zuten 2 ikuskizunarako edo igual erabaki dute batean egotea eta bestean ez. Baina orain arte tokiak mugatuak ez geneukanean, dena zen librea eta jendea bai ikusten zuten normalean bat igual motxagoa zen, ordu erdikoa, aurten 2 ikuskizunak luzeak dira eta gero daukagu bat 7 minutukoa, ez bat oso txikia, baina baita ere oso potentea, oso gogorra. Baina hori, mota hori, ikuskizun motzak egin aurten oso zaila zen. Zen, kokatu behar duzu jendea, eserita egon behar da, eta gure ohitura zen, kalean ikustea, jende azutik, edo 3 maila ezberdinetan eseritak, lurrean, eseritak aukietan, eta gero zutik, orduan, egia dela, gauzak asko aldatzen ari dira, eta aurten oso ezin zailagoa edizioa egingo dugula nahi ez. Eta zuek nolabait ikuskizuna moldatu behar izan duzue, aldatu behar izan duzue? Bueno, ikuskizun hauek ez zute jende parte hartzeko numero bat. Orduan, horrexegatik mantendu dira, bueno, nahiko integroak, baina egia dela, egiten ari gara eta taldeak eta profesionalak egiten ari gara neurri batzuk nostu baietz, baina taldeak dira laneko unitatea, orduan familia bat izango balitz bezala, orduan beraien artean eta gehien bat antzesterakoan ez dute maskarilla eraman behar, hori ja onartu zen orain dela apirilean edo guztien artean, onartu zen emanaldia egiterakoan aktoreak, artistak ez zuten eraman behar maskarilla. Eta orduan, bueno, horrexegatik, ikuskizun hauek jarraitzen dute, bueno, dauden bezala, aldaketa nabarmenik izan gabe. Eta publiko guztiarentzat daude zuzenduak? Bai, hori bai, publiko guztientzat. Ez bakarrik aurrarentzat, ez daude bideatutak aurrarentzat, ikuslego guztientzat. La Trokola adibidez, beraien karakteristika bat da gauzekin lantzea, ez? Eta baita ere, orduan, ikuskizun honetan enportatz da, hauek dira Alicantekoak eta Nafarrak, orduan enportatz da atea. Eta ateekin jolasten dute. Baina baita ere musika dago, Jo Alzirnaez taldearekin, Iruñeko taldearekin egin duten fusioi bat, eta musika, zirkoa, eta hor dago baita ere oso importantea gauza bat, ez? Eta kasu honetan dira ateak. Horrexegatik enportat deitzen da. Gero, Cañas, Antoniorena, bada oso motza, baina Antonio da artista internazionaleko maileko, artista bat, adibidez horrein dago aeroportuan eltzeko nahian, zeren zaitasunak dauzka ere bai eltzeko, baina bera hori lanean ari da Frantzian eta Frantziatik etorri behartin. Eta bere disiplina Hans Balance da, vertikalak, eta egiten du mai ezberdinetan, nahiko altuan ere bai, akrobaziak pinoak oreka, gehien bat. Eta gero, kimeran ere bai oso importantea da, kimeran ikuskizuna da antzerki eta zirkoa elkarrekin, la banda taldeak egin du makina berezi bat, burua bat, eta antzesten dute
kaia izango balitz bezala, balana, eta, bueno, neska bat etortzen da atzerritik, lanaren bila, bueno, gaur eguneko arazoren irlada bat, ez? Eta jaialdi hau ja ezaguna da herritarren artean eta Nafarroan? Bai, nik uste dut, badara mogu urte asko, eta orduan jendeak espero du gogoz, eta, bueno, aurten ikusi dugu emaitza egia dela, normalean, errez elkartzen dira, ezberdinak dira kuputak, talde herri batean elkartzen dira, 200 lagun, 400 lagun, 600, eta aurten 200-etik ez gara igoko. Ez que, mugatu behar dugu eta gu badakigu, baino eskerrak eta nik hemendik ere bai eskertzen diot pilo bat udalei aurrera egin dutela, eta naiz eta, bueno, aldeginak egin dute plazara ateratzeko, zirkoa, gure lana, eta beraiek ere bai, beraientzat izan da, baita ere lan gehiago. Eta zuei egoera honek zer suposatu dizue? Agian bertan bera gelditu zaizkizue ja planifikatuta zen dituzten ikuskizun batzuk, eta ez duzue hainbeste somatu? Beste, kaleko ikuskizunekin edo, izan dugu gure beldurra, baina egia dela, zirkoarekin nola zen pixka bat, gauza bat finkoagoa, jendeak, programatzaileak, herri honetako programatzaileak, Paula Tuteratik, Betisa Altsasutik, Pilar Bianatik, eta Laura Sanadrianekoa, eta Oiane, denak oso garbi zuten egoera posible batean egingo zenuketela. Orduan, guretzat izan da animatu gaitun gauza bat. Zeren beti ikusi dugu hor zegoela, eta aukera zegoela, eta ez dugu bertan bera utzi eta gero berriz hartu. Keba, beti esaten genuen, abuztutarako, abuztuan egoera gongo da, modu enten, egingo dugu, eta egia dela, gure buruan, aldatu dugu egiteko erak, pentsatu genuen modu batean, gero bestean, eta azkenean, egingo da hori toki mugatuarekin, baino gonbidapenak eskatzen, baina, adibidez, Uarten ez, Uarten egingo dute jendea joango da, eta sartuko diren bakarrik aldiren pertsonak, ez? Baina hori bai aldatu, prestakuntzaren denboraldian aldatu da egiteko modua, produkzioa, baina egin behar genuela izan dugu dena garbi. Orduan pozik, ez? Suposatzen dut guztiak. Bai, oso pozik. Ezakit ja bukatzeko, zerbait aipatu nahiko zenuken, ala mezuren bat bidali, jendea animatu, ez? Noski baietz. Badakit Tutera, Sanadrianen ere bai, hainbat tokietan gonbidapenak ja banaturik daudela, baina, badazpada ere, zirkoa gustokoa baldin baduzu, baldin badute, joateko herrietara eta noski baietz. Egiten dugu ziurtasunarekin gauza guztiak, orduan, ziurtasuna nabaritzen da, eta hor, egongo dira ratotxo polit bat, eder bat, zirkoa ikusten eta, kultura zaintzen ere bai. Mila esker, Belen gurekin hitz egiteagatik. Zuei, mila esker zuei. Agur. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernu. Kaixo Iker, zer moduz?
Oso hemen, oantxe bertan lasai bezala, oain deskantzu pixkat egin, txapelketa batzu bukatu ditu, eta hemendik aurrera, berriz hasiko genez, indarrak imazteko. Zurekin hitz egin genuen azken aldian, izan zen konfinamenduan, uste dut ez, eta errekor bat hautsi nahi zenuela, Navarrarenan, lortu zenuen. Bai, ez, azkenen, lortu nuen rekorra itea, ni, gainera euken hartuta, alik eta diru gehien lortzeko COVID-entzatez, eta nahiko ongi ateatzen dena, eta orduan, nahiko posibilitu nintzen guzti horrekin, bai. Zorionak, eta gainera urrezko kopa ere irabazi duzu aurten. Bai, justo, hortik aurrea eukin nun bola bajugo bezala, azkenen, urte guztinez tope horien, konfinamendun eta desenta enteratzen debil nintzen batez eguka eran, eta jakarra desente neuken, eta luze itzitzaitela pixko bat, eta orgoa justizio bat eukin nun, baina gero deskansatu nun, eta horrezko gopa, berriz oso hangi aurkitu nintzen, eta irabaztea tokatu zen, eta oso potik. Orduan, gehiegi entrenatzeak ere ondorioak izan zituen kasu honetan? Bai, zaila da ez, azkenen, guk egitzeu areta programatu egun bakar bateako, eta egun hortako, entrenamentu bat obi gehiago inezkeo, posible da puntu egaltzea, eta ez da errexi izaten. Eta gero hori remontatzea nola lortu zenuen? Ze psikologikoki ez, suposatzen dut gogorra izango dela. Bai, sin más, deskanso hartu nun, gimnasio erata joaten dut nuen, aizkoan, indikun saio batzu, baina xioabet eta psikologikoki ere, saiatzen za, burua alik eta horten eukitzen, gehietan pasatzen izkiolako gotzek, eta gero maitza honak ateari, eta pixkat hortan pentsatuz, horaxe. Eta esan duzu orain lasaiago zabiltzala, baina hala ere entrenatzen jarraitzen duzu? Hori justu hartu jot bi aste lase bezala, eta urte bukaera baini oso urruti dau, eta prestatzaileak iritzein da hola inda, erabaki gindu nahi deskansu pixka bat hartzea, eta urreko azten jasiko nahi endaratzen berriz, eta urte bukaera arte oso ditugu tope. Eta orain badago beste txapelketaren bat? Justo horrezo kopa bukatu ondoren, gelitu ginen aiztonari guzti, pixkat, federazioak dena suspenditu zion, txapelketa euskadikoa eta dena bertan bera gelitu ziren, eta guk ez ginen etxerio nahi ez, eta gure aldetik hasi ginen pixka bat behitzen eta hola, txapelketa guk antolatuko gu, oindik fetxak eta ez ezkio, baina izango dela bai, eta gero Nafarroko txapelketare, heldu da, eta hortan saietuko alik eta horrekin egiten. Eta zuen artean nola ari zarete antolatzen edo nola ari zarete egiten txapelketa hori antolatzeko? Lehenago zedenak elkartu ginen ez, guia ekainen esan zioen urte guztireko txapelketa suspenditu dago ziela, eta oso ados ezin dioden ez, beste kirol guztietan nahi die txapelketa egiten, oraindik urtea oso luzea zen eta denboa egon ziren. Eta pixkat denak elkartu ginen eta hasi ginen pentsatzen zer egin genezaken. Eta pentsatu ginen, guk antolatzea, gainera, hiru-lau bat urte atzea, guk antolatu nahi ginen, toke moderno bat emateko, batez finalai eta hola, publizitate gehioin, eta holako gauzek, eta guain nik uste aiatu dela momentu eta guain saiatu gala. Eta antolatzen ari zareten honek izango du berezitasunen bat, edo zerbaitetan desberdina izango da? Saiatuko gala Euskadiko txapelketan berdin izaten, azkenen, urtero itxen da, eta aurten nik uste zitula utxikin, eta gero denbora aldetik eta markak eta dena hor daude, eta nik uste lan aldatzea eta etzela oso bideoa, baina saiatuko publizitate asko iten, toke koderno bat
ematen, jokoak diela, pantaiak eta olako gauzek, eta abertzea teatzen zaio, baina, ostan saiatuko ga. Eta orain arte egin diren txapelketetan, arazoren bat egon da, ala segurtasuna lasai mantendu daiteke? Bai, segurtasuna lasai mantendu daiteke, guk distantzia edukitzen beti, banaka izaten da, eta gero publiko aldetik, beste kilo guztitan bezala ez, segurtasun neurrik mantenduz, nik uste segura dela beste gauzetan bezala, eta nik uste itxeko arazoik eta da. Orduan, orain etorkizunera begira nola ikusten zara datozen txapelketetarako? Nola ikusten duzu zure burua? Egia esan gogoaz horrein ez, guk urtero txapelketa garrantzitsuna Euskadiko izateu, hori da gani gogorrena eta emaiten duna eta kentzen duna, azkenen horri gauzizkio urte gutireko numero 1 oza ez, eta pixkat hortan saiatuko naiz, galik eta lan honen nahitzen, gaina horten, betan pozez aitzolatu txabueltan da, orduan, txapelketak, oso zaiek izango die, hor jende asko gaude, txapelakin borrokan, atutxa larreteaga eta txikia bat ez du, zinek irabazi dezake ez, eta horrek motivazio extra bat ematen dit, eta hortan zaituko naiz ateratzen. Eta nolabait sentitzen duzu zure jarraitzaileen babesa? Aipatu duzu ez lehen izan duzula momentu igual zailago bat, ala okerrago bat? Bai, jarraitzaile, babes asko eman ditea, persona asko eman die, hola ezin honetan dei batin igual eta animoak ematen eta azkenean animoa tantxatzen dituenak ez, eta nik uste hori oso eskertu dena bala, lehman esan du, Eurrezako garaipen hori beraiera zela, eta azkenean asko nabaritzen da, jenden babesa, jenden berotasune, bai plazan eta bai plazatik kanpo, bizi normalena bai. Orduan naiz eta orain ez, hainbeste jende ezin den joan ikustera, bai somatzen duzula hor daudela zurekin. Bai, azkenean, zen beste jende ondo, baina, telebistaz, jende asko jarraitu dunez, eta nabaritzen da jendea zurekin batin badau, jende berotasunean, plazan bertane, asko nabaritzen da, eta gero, plazatik kanpoare, batez aurreko egunetan, egin ditu dei batzuk eta prezu batzuk, animoa asko baten dutenak, eta azkenen horrek, azkenen ez da entrenamentu, baina entrenamentu batean hori ematen igual. Eta orain aste honetan, lasai zauden aste honetan, zer egiten duzu? Ez duzu faltan botatzen? Pixat bai, baina lasai etea gogoan euden, azkenen urten oso gutxi da, pixka bat deskonektatuta egiten gara, eta bain zituak launekin planak egiten, gainea urten tokatu da launek oporretan daudela, ze bestela nego alderi izateitxotik oporrak, eta seguzin planak egiten, eta egin esan, bastante deskonektatuta. Ez dakit ja bukatzeko zerbait gehiago aipatu nahiko zenuken, ala mezuren bat bidali? Ez, ongi ateatzen zaion, hor dozun proiektu hoi ez, jende gustoko ateatzen den, ikuste jende gaztentzate ezberdin izango dela, itxure aldetik eta dena, saiatuko ezberdin iten, eta notizik seitu izango dela notizioa horrenak. Mila esker, Iker, gurekin hitz egiteagatik, adi egongo gara, guere ateratzen dituzun berriei buruz? Eskerrik asko zai. Hurrengora arte. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota.
Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurkoz hau izan da guztia. Orain, Entol Sarmientorekin utziko zaituztegu. Mila esker oregoteagatik eta bihar arte. Txiki bateko sustraiak, erosotasunaren etxaiak, milaka kilometro amets berri baten bila. Hartu zure lekua berezion munduan, iragana uzteko albo batera, inurrien atzera pausu txiki zaurrera, amestera. Ametxetan, ametxetan, amaika urte pasa dira, ametxetan, ametxetan, galdu genuen beldura. Ametxetan, ametxetan, zure mundutik gurera. Ametxetan, ametxetan, biarrirako bidean. Bizitzeko garaia oraina, arnasteko unea iritsi da, baldakizu zinen zure ametxik sakonena. Hartu zure lekua berezion munduan, iragana uzteko albo batera, inurrien atzera pausu txiki zaurrera, amestera. Ametxetan, ametxetan, amaika urte pasa dira, ametxetan, ametxetan, galdu genuen beldurra. Ametxetan, ametxetan, zure mundutik gurera. Ametxetan, ametxetan, biarrirako bidea. Ametxetan, ametxetan, amaika urte pasa dira. Ametxetan, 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 zure mundutik gurera. Ametxetan, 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 amaika urte pasa dira. Ametxetan,